Kaixo, txorinetarrak, kaixo, zigoriturrita, ze moduz? Miteli, oso ondo. Humore honaz, azten zara? Bai, martitzenak... Goxo, hasi da, velozidadea hartu du, eta gu abian goaz, hostila da. Zein itxagatzu lan egunik zaiena? Normalen lehen asteartea. Asteartea izaten zen, ze beti asteartea markauta izan du, ze izaten zen, osteleritzan lehen lan eguna. Astelena zen jai eguna, eta astearteak, eta ordutik geratu zaitu hor beti asteartea, baina, egia zen. Bueno, gaur asteartea da. Superatu. Baina lehunduko zen, ikakarri batzut errezta oso goxo bat, niokiak egingo ditzugu, niokiak oindala gutxi gainera engen itxun, beteak, eta kasu honetan bai, niokiak apurtxo bat desberdinan joango dira, zein got kalabazakin. Oso ondo. Bai, eta gero saltza moduan, boloñesa bat, butifarrakin. Beraz, bueno, nioki apurtxo bat desberdinak, eta boloñesia bai desberdin izan. Oso ondo, gauza desberdina gustatzen zaizkio. Hori da, bueno, betiko moduan betiko errezetak ezagutza ditugu, baina, bueno, bueltatxo bat emon da. Berez kontaukotzu eselan eitzen dan. Lehengo tipula moztuko eta gorritxu ingo. Bitxartian, tomateak aldarreztatu, azalaken du, zati txikitan moztu eta tipulakin batera eta tomate birrindu apurtxo batekin batera kozinauko. Gero butifarran aragisa atara ingou, zati txikitan moztu eta sartaginera bota. 5 minutu kozinauko zu bizian eta gero tomate birrindu horrekin eta espezia batzokin saltza bat ingou. Bitxartian kalabaza herria eta patata egosisa birrindu ingo ditugu, arrautzakin eta irinakin nahasi eta bolatxotan zatitxu eta egosi. Niokiak boloñesakin nahasiko eta parmesanuakin zerbitzatu. Ba, goxo, ez? Bai, bitxura derra dukate. Bueno, hasiko naz lehengo tipulana egiten. Vale. Bai, tipulana nahi duguna da karamelizatu ez dozku denbora emongo lan ondo karamelizatzeko, baina zuek etxien denbori aukitzen badozue, puntu horretaraino heltzen basarie, bueno, horrek emongotza gure saltzia beste ikutu bat, ez, azkenian. Eta hori tipula juliana eran, holan fin moztu, eta barrura. Eta boloñesalako julianan, izango da? Bai. Esan dutzut, boloñesa, boloñesa aragi birrindua daukalako tartian, tipula eta tomatia, baina boloñesa holan originala, ez da iken holan, ez boloñesa originalak eramaten dau tipula, eramaten dau azenarioa holan puxketatan, eramaten dau apioa bebai, aragi birrindua, ardaua, tomatia, baina, oinarrizkoa badauzka, ez, aragi xeatua, azkenien saltxitxaren barruan doana xeatua da, tomatea dauka, kipula dauka, nik uste dut, nik apioa, jakin zen, baina gure etxean apio ez dugun ez erabiltzen, etxean boloñesa egiten dudanean, eta batzutan egiten dugu, ez diot inoiz apiori botatzen. Ez, nik, behitxu, ez dut erosten apioa itxa inoiz, lehengogunean olako errezeta baten, untxia itxeko saltzan, eskatzen sostien, errezetak esaten zauen, apioa erosteko. Eta enauen erosiz esaten dut, surtoin bat oso erosi biot. Gero, adar bat bakarrik erabili biot, eta total gero apioa guk ez dugu jaten, ez dauko itxurarik, orduan. Eta irauten du, egia da, oskaioan gordetzen duzula, apioak, eta aste batzuk animatuko nitzake, irauten duena. Baina, apioa, nire, Tio Santos osabasanak, arek danari botatzen zion, salda bati, nik adartxo bat izaten badut, hau da betikoa, zuk esan duzuna. Erosten duzula, salda egiten dudanean, apioa darba botatzen diot. Ez da, tomate saltzeikeko, nire osabak tomate saltzei botatzen zion. Egia, nire, bereit, apioa asko gustatzen zitzaiola, eta osaga, errezeta pila batetan erabiltzen zuen apioa. Baina, adibidez, hortu baten zuk jarriko zinun apioa, nik ez, oparitxuta be, ze normalean hortuak bauka hori, ez? Gitzo ditxuzu tomatiak, piperrak, igual danak ez ditxuzu jaten, baina daukatzukeria kontxerban jartzeko edo oparitzeko. Mira, pentsetan donik, noiz paitxolako kuadriako WhatsApp taldian jartzen badot. Aizue, apioa daukat pila bat hortuan, baratzean, norbaitxe gura dau. Ino ez esan agertuko bolondrez bezala. Jarri tomatea, gero, udan. Tomatea batzu dauzkat, ja, pasatzen nahi zaizkit, altzatuko zuten, zeik eskua. Hortan bai. Piperrak, letxugak, edo zertarako, baina apioa, justu, ez da. Azelgak ere, ez da norbaitek eskatuko zituen, gure txian, guk normalean baratzen duguna beti porruak eta honak, izaten dira, beti azenarioa porrua presila beti goten da, horre beti, asak eta beti gustatzen zaizkio asa sartzea. Esango zazu, zeniko entxe hortu bat auki biot, eta udan nik bakit, ez kalabazinak, tomatiak, piperrak, da,
Baina, ontxe neguan, ontxe ja negua ez da, baina, neguan ze jartzen dozu hortu baten? Olan, neguan, zer egoten da? Borraja jarri aldozu, azelgak, gero izaten dituzu, horbe bai, gero dauzkazu, zer gehiago, azalorea izan aldozu, zer gehiago izan aldozu, atxikoria sartu aldozu, egia da, neguan, kalabazak berandu arte izaten dozu, baina hor izan aldozu, baina neguan sartu gauzak itxi. Negua da, baratzak deskantzu hartzeko izaten da, hortua deskantzu hartzeko. Izate juzu, lau gauza, esate dizu, gurean porruak beti daude. Bai. Porruak beti daude, eta perrezia, espezia batzuk, eta lau gauza. Negua, da, beste gauzatu jateko. Bai. Ardia sartu aldozu. Deskantzu emoteko hortua ibe bai. Baina ingotzezu kasu hortuari? Lana da hortua, Bai, kasu, horrek nik etxe erosin hauenean, esan ustan gizonak, jarrikotzut hemen belarran gauzia da, kendukotzut hortua? Bai. Eta nik esan ez utzi hortua, behintzat, lehenengo urtien saiatuko naz. Baina, ikusik hau zelan ataratzen den. Hemen tipula erregozten. Eta gero, tomatiak, enbitxutan da, galdarrezatu. Orduan jarrikot, hau, subizizan, hemen, honek usten badozta, subizizan, eta tomatiei engutzan nada, olako ipurdixan gurutze bat. Eta hau izango da gero, azala hobeto kentzeko. Galdarreztatzen egongo die, minutu bat, 30 segundu, hobeto, eta hemen daukagu gopor bat ura hotzakin, izotzak behar aldozu esartu, orduan egosketa hori, tentzeko, mosteko, eta tomatiak ez egosteko, eta ez kosinatzeko, baizik eta bakarrik izeteko, azala ondo kentzeko. Oso, ondo. Esan zigor. Ez, gugoin, justo, gure aitea jaiozan baserria eta hori, pixkana erortzen ari, eta lehenguzua patu ginen lehengunien, da ziurrenin nire lehenguzinean alabak hartuko duela, bestela saldu imardu, eta guk gure aitzitxeta bizizien hortutik, eta guk hortua ondisa daukagu, baina justo gurea, eta daukagu osaben artean banatuta, eta hori kaitzen da, justo. Eta justo gure atala da, etxetik urrinek gertzen dena, eta etxaurrien bebai hortu txiki bat daukagu, eta guk, zangin negozien, guk etxaurreko oin nola, negoziaketetan eta hori, eta guk eskatugun bakarra da, etxaurrean hortua, oin atal bat, etxaurreko hortukoa guretzako izatea. Bestea, baserria lehenguziak hartzen badau, dana beretzako. Eta hori lana data. Hortua eskenien lana da, nik esan Maria, guk hortua diri ez tozu biarra, nahizien behin, hiru gauza izateko, neikoa da, eta azkenean, egunero ez dut dezaten, baina lana bada, eta gero egia da, satisfazioera undia ematen duela, norberaren baratza danean. Denboria daukotzunean da, adibidez, nire osaba Juantxok ez dau sekulauki hortua da beti guztau izan jako. Baina ontsa, jubilau indala 5 urte, dauko honek, zera, zainzurixak eta dana. Bai? Bai, oza da, ez que gaina zainzurixak da gauza bat, behin landatzen da, eta urte batzutan eman iten du zainzuria. Hori bai, hemengo lurrak eta, seguruenik, Nafarro aldean da, areko hobeagoa dire, hemengoak ezeagoak eta dire, baina behin zainzuriak hori dauka ona. Landatzen duzu, eta gero urte batzuetan eman iten du, berdinetik. Orduan, zainketa badao, baina, gustatu ezkero, eta, ze gero, zainzurien presio eguzita, eta txekua baldin bat, eta onak ematen baituzte, auskalo, ez du. Boloñesa saltza eta zer zango izuet? Tomate hori utzi dut pausatzen, ze behitxo hemen ez jat kabitzen, ontxe. Urrotzak, tiene manjarriko dugu, behitxo. Hori da. Tak, hola, holan, anekdota bezala, lehen, nik erosketak justo, tomatia ahaztuen jaterosten, tomatia. Eta saltzat gure lankide batei. Ekarriko estazu tomate honek bolak dienak, tomate bola. Udarerakoak, horrek izaten dio, saltzak eta itxeko beak horrek izaten dio. Eta horrek izaten dio, olako txikitsuak. Holan txikitsuak, saltzarako eta. Eta ikuste dut honek tomatetzar honeikin, danik, honek bola badio, bola haundixak. Orduan, Donostia alden antza handia bote, gehiago azten dira. Nik uste kresalaren ondorio izango dela, gehiago azten dira, baina, nik saltzak eta erabiltzeko edo gazpatxuak eta olako sopak itxeko tomatia bola, rama bebai erosteo, ze normalian presixoz bebai, merezi dago, azkenean erosteo zu tomate bat entzaladakua,
eta lehenko unien basauzen, ez dakit, 4,85 eurotan kiloan. Rafa, 6,85an. Beraz, tomate saltza bat eitzeko, bueno. Latakuak merkea bateatzen da. Hori da, bada presizua. Lasai asko. Bueno, hemen ikusi azala kentzeko eta jogu. Denbora gutxi haue, egon leike, Eta hemen txebeitxu. Hola, azala kenduta, zuritzen die. Bueno, segitxuan, gozada bada. Eta hola, azaldun gauza gehien azuritu aldi, galdarrestatuta, segundu batzuk utzita, danai azala dukan, edo zagar bat bai, nahi izan eskero, galdarrestatzen baduzue, errez zuritzen da ero. Bueno, Boloniatik datorrela, hor esaten da, lehen errezeta dala 18. mendekoa, eta hor Imolan egin zen, Bolonia inguruan, eta beti esaten duguna, hau da betiko errezeta, betiko esaten dugun momentutik, Europan egin bada errezeta hau, betikoa da, tomateak Ameriketatik, ekarri zituztenetik, hasita. Orduan, betiko esaten duen, batzuk hemen askotan aipatzen dugu, hau da betiko errezeta bat, eta erromatar garaira joaten gara. Noiztik, ez? Noiztik, agian betikoa izango zen, ingo bazuten, Mexikon ero ingo bazuten, bai izango zen errezeta bat, duela milaka urtekoa, baina, hemen Europan egiten da momentutik, tomatea baldin badotartean, bakigu hori, gutxienez, 16. mendera ero gehienez kumar gara. Hortik berantza ez, tomaterik ez zegoen. Eta egoten basan be, igual ekarriko zabien, baina holan saltzarako eta aldi igual hasiera ez zaben erabiliko. Landare moduan da, hemen goai, gaur egun, gure haitxiketa baserriki bizizien. Eta nik gogoratzen naiz, aita basan, noizean behin, jatetxetan debiltzen zanean, barazki ezberdinak eta ezagutzen zituen, goi mailako sukaldariek ikartzen zituztenak, ez? Eta beraikeri, nire haitxikeri eta esatzen, haitxe, hemen hortuen sartu beharko behin hau da. Ez. Hemen gure hortuen, patati porruek ipulie zen horixak, eta betikua. Betikua, eta kosta egiten da zerbait berria sartzea. Gare batean, suposatzen dut, tomatearekin berdina izango zela. Tomateak ekarriko zituzten, eta hemengo nekasarik esango zen. Hori nire baratzean, ez dut sartuko. Gure baratzean, nongo dia, boixe. Ordan, azelgak, porruak, eta beste 3 gauza. Baratzan inguruan eta, badauz barazki batzuk ondo jueten dienak beste batzukin daulan, ez? Hau da, esaten bozu, tomatiak aukitze ditut, tomatiak ondo doiaz, piperrekin eta ez dakiz edekin. Ez tozula, hola... Asko sasoikoa dielako tokatzen da, eta bestatzu, hor, beti jenzana, babarrunak eta beti parrak berritu, ez? Makillak berritu. Babarrunak nik ezaute hartoa, jendeak egiten zuen lehen gare batean, hartoa eritzen zuen, hartoaren enborra babarrunak erabiltzen zuen parra moduan, eta hor bi zen euskan. Babarrunak alde batetik, eta hartoa jasotzen zenuen, orduan, normalean, oioei ero ganaduei emoteko, ez? Baina, eraberian, aprotxatzen zendun, batek ematen zizun laguntza beste egiteko. Eta holako asko izan dira, beti, gizakiak moldatu da, horre ezagutu genuen, La Palman daukate sistema bat, mastietan, eta mastietan daukate trenzado, sistema trenzado. Eta egiten dituzte, mastietako adarrak luzatzen usten dituzte, ez dituzte kimatzen, eta egiten dutena, behin matza jasota gero iraia izaten dela, iraian lehenago izaten da, gero egiten dute, gaina dauzkate, 10 metroko luzeran, enborra hemen dago, ez? Mastiko enborra. Adarrak, matza ateratzen dien adarrak, luzeak, 10 metroko luzera daukate, eta doaz kable batzuen, soka batzuen gainean, metro bateko alturan, hor matza jasotzen dute, gero hartu, hori malgua danez, adarroien malgua danez, bildu iten dituzte, eta jartzen dituzte dana bilduta enborraren gainean. Eta hor, toki hortan, patata ere egiten dute. Patata jasotzen dute, berriro, behin patata jaso dutela, jartzen dituzte berriro, horrek, adarroiek, hartu askatu egiten dituzte, luzetara jartzen dituzte, eta ero, mastia martzen dago. Orduan beti, terreno gutxi daukaten ez, La Palma, dana, sumendiak, ez da izer, maldabera, eta orduan, baldiatzeko daukaten lurra apurra, buruari eman behar. Eta gara batean gizakia buruari ematetzen gaur egun, izan, ez da honek ez dutzen zen, matza eroseko diot beste errexako horri, eta ardoa arekin ingo. Gaur egun bebai pila gauza asnatzen diet. Noski.
Hemen txegabiz, gure tomatia, mosten zuritxu ditugu, eta laukitxotan mosten gero hau segitxuan desegin ingo da, ez? Ze tomate saltza baten holan joengo da, beraz, hau ingo holaxe, gero, izartuko zau, bitxu, entxe sartu dut, ja, aprobetxatzen berba itxen dauela, tomate birrindu apurtxo bat bai, sartuko zau, eta hemen txaukat, hau, eskaia, eta oreganoa. Hemen txegero jarriko gatza, piperbeltza, hone tomate danak, olixo apur bat eskatzen badozku, holan deitxitzen badozku, eta hau, saltzia itxen. Bueno, Bolognesan ingurura bueltatuz, esatea, berez, Bolognakoa dala esaten dala, baina jatorriz frantziatik etorriko eidan erozen. Hone frantzesa dana asmatu dago edo, dana pentsatzen dago asmatu da, bela. Kultura hundia dukatezu galdaritzakoa, eta moitu indira, eta batez ere frantzesako zona dire saltzen. Bereien asaltzen frantzesa modukurik ez da bine. Italiarrak be, ez dakit, baina frantzesa, ez dakit gertu dauzkagulako ere izango da, ero nik frantziatik desentibilena izalakoa, mendiko edozein atal natural aurkitzen dute, eta ara sartzeko ordainoen bar dozu, arriba behiratzeko, usaintzeko ere, ja, 5 centimo ordainu bar dituzu. Marketing aldetik oso ona dira, eta oso ona sartzen dute. Geixo besatu dutzut, hori gastronomia aldetik, eta soiaz, estatu batutara soiaz, da oliba da, nongoa izango da. Naparra, edo jaenekoa, ez? Eta soiaz da, danak italiarrak. 180 italiarra da. Baina, kultura oliba olioa nahi. Eta, eta italiarri migrazio asko daulako, eta indarra izango dutelako. Baina gurot esan, ez tala munduko oliba oliorik onena. Bueno, Ameriketan bai. Eta prezioz agian ondo aterako zaie. Eta askok badakizu jaten dagoela igual. Oliba olio italiarra. Eta ikuste duzu atzien, etiketien, da Espainiarra da. Eta saldu egiten dute... Italiar bezala. Bueno, ni holako zerbait gertatu zaite. Bai, ze pasa batzua. Kakao hau erosterako garaian... Esan nik zezan dutzuten. Bitxu, patria, hau pentsatzen dozu dala. Eta jaten zain, kakao hau danik, hori, holako... Kakao edaria iteko honek. Ja, baina, ze jartzen du? Potoan, ze jartzen duan? Kakao hau Kakao hau Nun zegoen, jo naiz, hori, erosi nuen supermerkatu batean, eta nun zegoen, kakao hau atalean. Zu kakao hau atalean sartzen zara. Gaina, bakarri dela kakao hau ez daude kakao edariak hor. Sartzen zara, eta ikusten zu kakao hau zak, hau berria da. Hartuko du. Eta, egia da bitu, kulpa nire, betaurreko genituen eraman da, letra oso txikia zan, enuelako hartu, buelta eman, eta atzeko osaiak irakurtzen hasi, eta lehengoa azukrea. Bueno, horretara no. Frantzesa, errezeta. Bolognean, Bologniako unibertsitatea betidanik izan du indarra, duela 900 urtetik, eta, eno esaten munduko, baina Europako ikasleak ara jundira, asko frantzesak, jatorri frantzeseko ikasle asko, eta esaten dute, Bolognesa omen dala, frantzesa zeukaten beraien ragua, aragi gixatu hori, eta raguaren bersion bat, moldaketa bat, eta hor, bakoitza bakizu beraldera erratza pasatzen duela, italiarrak defendatuko dute beraiena dela, besteak moldaketa badala, batena zein besteena kontua da, goxua dela, pastarekin oso ondo doala, lasaina batekin zoragarri doala, musaka egin dezakegu, Bolognesa gauza askorekin egin alduzuela, eta txorienen egin izan dugula baita Bolognesa veganoa aukera hori, eta goxua dela, honekin soja testurizatuarekin. Dilistekin bebai oso ondo garatzen azkenean. Hori behin genuen, da... Hori, azkenean dana dauka, daukatzu tomatia, daukatzu espezia, daukatzu tipula, hemen dauen dana orduan, hemen, aragisa gehitxu, dilista gehitxu, soja testurizatua, txarrixa, oiaskua, zigur ona egongo dela. Berez, saltza hau utziko, holaxe. Gero ardoa bota beharko geniuk, hori bai, hola, izateko eunekoin bolognesa. Eta ointxe ingo, gure aragi birrindua, honekin. Saltxitxa... Butifarra da hori, ez? Hau butifarra da, bai. Bai, ni dakidan baten lan taldeko esango zu, bai, saltxitxa, hori? Hau, razioko ogitxo, ez? Txakurtxo beroa. Claro, de razion, esaten dana. Jantzazu hori dana. Jantzazu hori dana. Bai, eseri aldi baten. Bueno, eta ingo duguna da betxu. Azala kendu, azala oso fina dela, eta bihurtuko daia, aragixeatua, pixka bat moztuko, etorten da oso bilduta, baina, moztu ingo, txigortu, eta gero, saltzia ibota. Eta horretarako, ontxe jarrikot, zartagina, berotzera.
Lehen egunean, zuk ez dakit akutzu norneko aluminiosko da sartaginak etxian? Ez. Ez, lehen egunean hasi nintzen ikusten ze jende pila batek gomendatze ditu honek erostia. Ze izaten die, Bai, modan dode oin. Bai, modan, edo, bueno, esaten daue osasuntxuagoak. A ber, kontuan... Ze ez dauke hainbeste hori, mikroplastiko da... Kontua da, patre, hauek geruza bat daukate bakizu gainetik, zitzatzesteko eta hori, eta jakinin behar dela, noiz, sartai hori, kendu, ikusten dituzu toki batzuetan, olako sartai batzuk, daudela ja dana askatuta, eta oraindik behin eskatzen azten danean, geruzatxo hori, ez itxastekoa, baina azten da gehiago askatzen, eta hori jatea ez da bat ere osasungarria. Ikusi nauen inkesta bat, aukitzen baitzuzu da mantentzen baitzuzu ondo, ez da esebe pasatzen. Eta ikusi nauen inkesta bat kaletik itzen zabiela. Eta neska zoian 3 sartagin egin, eta zaten zotzen. Jota, zure txekoa zeinei ematen da geixen. Eta jendeak, honei, ez dakizan, eta batek esaten zen, honek, bat zaura oso raiauta, ez? Eta baitxu, nik etxean hau daukat. Eta noizti daukatzu sartagi hori da? Baitxu, indela 10 urte bizina zela pixu horretan, eta pixuakin satorren, ze, bera alokairuan zauen. Eta nik esaten baina mutil, aldatu izu sartagin hori. Ero ez? Agian etxean oso gutxiko sinatzen dut. Hori da, ez betiko, erabilpena, ez? Hori guk, Adrian askotan esaten du, bizikleta batekin, berdina da. Ez da berdina, zigorre daukan bizikleta bat, edo nik bai, kuadriako ez dakit Iñakik daukana, ze Iñaki juten da, astean behin, alduenean, eta zigor juten da, albadu, astean 5 egunetan. Orduan, ez da berdina, zenbat erabiltzen duzu, sartai hori, egia da, erabilpena emango bazioten, behar, nik uste dut 10 urte, ez, niri behintzat ez diate irauten horren beste, eta egia da gero beste azuk esan duzuna. Garbitzeko garaian, mesedez, alambrea etzazute erabili hortarako. Zeba, alambrea hau garbitzeko ondo da hori bestia betiko nanasa esaten dana, baina beste hori, beste sartai hauek, igurtzi ez, utzi beratzen, ospin pixatekin, azidoa bere lan egiteko, etzazue berotan urrotzetara sartu, halako gauzak, azkenean, bere bizi iraupena laburtu egiten du. Adua zentzua, bai, ez? Bai. Bueno, batzuk, hartuta, honekin garbitzen da ondo, ra. Hala, agurri da sarteia. Hor gero teknika hon badao, itxasten bada, guk lehen beti burnizko sartea erabiltzen dituen jatetxetan, eta patata tortillarako bat izaten genuen gordeta horretako. Itxasten azten zanean... Betxu, honek etxeitzunean? Guk gatza botatzen genuen. Gatza estaltzen duen, eta gatza euki horre bero gatzarekin minutu batzuk, eta horrek egiten diolako pelikula bat, eta egia da gero, badaukan ni burdinezko sarteek eta badauzkat etxean, eta erostean jartzen dizu sistema moduan hori egitea gero... Urakin etxia holan? Ez, urakin ez, gatza botatzea. Ura zertako, berua dagoen jakiteko? Ez, nik, bidixo horretan ikusi nauen, ze batzuk esaten da, eske gero, burdinezko honek sartagitan dana itxasten da, esaten zaben, betxuzuk, ura bota eta ura olako burbuietan agertzen danean, hori azaldu nauen. Bero bota behar da dauenean, hori da. Bero. Olixua apurtxo bat. Eta hemen olioan bertan ura bota gabe, ikusten da, hau berua dagoela, keia bea, dirazten digu, sartai oso beroa dagoela. Eta ontxe bai, igual eskatzula hainbeste itxasten, zeia, injosu. Eta itxastea gaine, itxasten bada karamelizatu egiten da. Hor sukaldari zei gustatzen. Errein zaitu, ez. Karamelatu indut, espreski, sokarrat ikutitxo bat eman diot, eta horrekin, zapore altzatuko diot. Pasatu gabe, noski, ze hor badak izue puntuak eta puntu dela. Erre gabe gehiek. Eta naiz eta saltxitxak, bere espeziak eta gatza eta badabilen, baina, botako apurtxo bat gehiago. Eta niri beti lehen astoin jatela. Piperutza, niogo gorra da, guau, Eman. Botatzen dabil? Bai, botatzen dabil, nik ustean botatzen dabil. Hor badaude batzuk, nun ikusten, ostegunean, ostegun bidala da ostegun hortan, oin pila bat ikusten ditut argiarekin. Ez da jo ikusi bideoetan piperbeltza botaten nien denean. Bai, ikusi. Argi bat piztuten da, holan, estralurtarren espaziontzi bat horra aterrizatu behar batzuen momen zure sartaian. Guai da, hau zorrek, ez? Baina hori izango da, gaina, ez da, eiken, dia elektronikoak. Bai. Orduan da, botoi bat ematen dio, hor, barruan, izango du holako... errota bat edo zerbait zehatzen duena, eta aina argi egiten dizu, ikusteko zuk piperbeltza botatzen nahi zala, hor justo, eskerrak, argia daukala, ez dela egian kanpora botako zenuen da.
eskerrak hori daukala. Bueno, hementxe, gure eragisa, txigortzen, kosinauko gutxinaka, eta hau aukiko aukeria birrintzeko edo ez. Nik holan jango nauen, baina aukeria bebai dau, birrintzeko, saltzia pasatzeko, eta suabe, hau, umiak eta aukitzen baitxuzue, azkenean, tipula, tomatia, ez dakiz jake guztetan, heldu batzui besta. Baina, lehengurien, behitxo, eskontzat aukinaren ondarrun. Martzoak bixan. Eta, gabizen eskontzan eta erretegira joan ginen, bazkaltzera, ondarruko erretegira. Eta, seguro zuen menuak ginen 15 lagun. Eta batzuk, eskenik ez jaten arraina, eskenik ez jaten ez. Menu infantia, batzuk, urdai azpikoa entzalada eta azpizuna. Zanik, zen. Arna, sartu, lasai patri, bakoitza... Baina olako bikote batekin ezin izango nintzateke bizi, ero alderantziz, bai, eta markillo gehiagokin. Berak ezkoen azaten zu jan. Hori izango zan, sistema. Hementxe, hau, txigortzen, jarrikotzu zuri arduradun bezala hau, kontrola hau deizun, eta niokiek izuaz. Niokisekin noia. Orduan, honetarako, einot, kalabaza erre, eta patatak egosi. Hori ingo dana bildu, irinakin eta arrautzakin. Beraz, joango gara, patatak zuritzen momentuz, eta danak birrintzen. Hemen kalabaza ipatu duzu nontan, kalabaza ningunen askotan hitz egin dugu, kalabazak hainbat eta hainbat erzeta egin ditugu, baina kalabaza zietan ez dait inoiz hitz egin dugun, eta, oinantza, modan omen daude, kalabaza ziak jatea, beti jan ditugu pipak eta horrek, Ni beti ezagutu izan ditu, pipak jatea kalabazana, beti jan izan ditu, eta sasoi bat egon zan egia da, gure amak asko jate zituela, eta niri ere pila gustatzen zitzaizkidan, eta jaten nituen horregatik, gero jakinen badituzu, hori antioxidatzaile pila bat euskatela, immunitate sistema indartzen dutela, eta, azkenean, holako asia hauek eta beti ez antzekoa dira gehien amo, ez? Bai. Orduan, agian, areta, gustora ojango nituen, ez dakit. Baina egia da, kalabaza asiak bizio bada, eta nik aukeran nahi hon nituen, ekilore olioaren asia jate baino, zaporea erra dukate. Zaporea hona da. Modan daude. Baita, jendeak itxe ditxuna da, nik ez da sekula egin, baina etxian egin hau da, kalabaza erosi, eta erre egosi edo inbitxusuna, eta batzuk itxen dabe, horrek asixak atara pipakein, lehortu, eta kosinatu, frigitu edo, danadalakoa, horrek eiteko etxian. Zuk lau dozu? Ez, eitera ez, baina hainbat errezeta dauzkat, esaten dutenak, pure bat eiteko garaian, gehien bat birrindu behar duzunean, kalabaza asiekin. Kalabaza asiak. Eskentzeko asixak. Gero, birrindu eta iragazi behar baduzu, kalabaza asiak eskendu. Ze ematen diote bere ikutua, bere zaporea ematen diote, eta ez da berdina izango, hemen, edo inokietan hemen, atarako koska ingonieke, eta esan atzeina izango, salda guzti. Baina behin egozin behar baituzu, eta birrindu behar baituzu, inugara zoritez. Zelan doia saltxitza... Nauzi, hau ja listo da, honike, horrela utziko nuke. Behitxu, ontxe, beste agindu bat eman kontzot. Gustatzen gatzu zuri agindua jasotzea, o gustatzen gatzu gehiago zuk agintzia? Berdin zait, biak ondo, baina agintzea ondo ematen zait. Bai? Bai, a ber, nahi dut esan, zukaldaritzan lan itxeko, jatetxetan, nagusi moduan, arduradun moduan, jakinin behar arduradun izatean lan batean, Eta jendea ondo agintzen da hori, eta hori ondo ematen zait. Baina, ez, agindu. Ez, aminotzun, mesedez, putifarra saltzien saltzeko. Ostena, eta hori zuk ezin da zuait. Hau nahi bitxea da. Gure zu, nahi xa dozu hau bitxia? Zezi, jentzia. Ez, daukat tenistaren ukondoa. Zeina hori? Tenista, ze kirol da. Ez, da, nola da, futbol amerikarran bezala. Beisbolak bate zaiola olako bate batekin. Dauko anekdota bat oso parregarria horrea. Kontatzeko morukoa? Bai, ero ez. Kontua da, agertu dela liburu batean, komentario bat, norbaiti emango liokete, futbol amerikarreko batekin emango lioketela. Hola, emateko modukoa da. Futbol amerikarra eta batea? Amerikarreko batekin. Baina hori ez da... Kirol berri bat. Estatu batuak oso urrin dago, handik ona informazio iritsi orduko, agian,
idazle horri iritsi zaio lehenago informazioa, non kirol berri bat asmatu duten, futbol amerikarra da, bakizu hau, kaskoekin olako kriston katxarrua dienak, eta baloia holan meloi bezalako aurrean zabotatzen dutela. Hori hor bakarri da, futbol amerikara. Eta ero dago beisbola, makilla bat, eta tipoa zure aurrean, da, eman bardiat, eta kriston harrika botatzen izuna, eta zu, pa! Bueno, banaztu ditu bilak. Ordua, kontua da, zu beisbolean zaude, eta bota digizute olako baloi bat. Bai. Baloi horrekin emate jozu baloiai, eta pasatu behar duzu bi makillan artean. Ez dakit, asmatzen nahi naiz, Igual olako zerbait da. Ez den zerixo zabizela. Pentsatzen zerixo zabizela. Ez den zerixoan hori datzi dauela. Eta hori ez da existitzen, antza, baina, bueno, kontua da, hor da hola, eta... Txorinen bai, existitzen. Gatxet hori, bilate hori, nola da, aurkitu behar duzu hori Felix Linaresek ero, bueno, izango bazuen atal bat, pelikuletan horrakoak aurkitzea baino, izango zan agian, liburuetan horrelakoak aurkitzea. Bueno, hemen gure saltza murrizten, eta ontxe hemen patataia egin dugu, ontxe egin kalabaza birrindu, zema demora goiez? Bagabiz demorakin? Txuleta nahi alduzu gero jan. Txuletia? Bai. Bai. Ni gero txuleta daukat. Zerbait berria daukat, beraz. Bueno, hori birrinduta zer, niokiak egin, egosin bar ditugu, hor sartu. Honek ez dauka misterio hondirik. Inbiotena da, patatakin egin joten berdina kalabaziakin, gero ingotemen oreai arrautza bat sartu, apur bat olan orea bildu, eta etorriko garaia niokiak inja duzenian. Bueno, hemen txauko usaltzia, honegia beste itxuroa dauka, hemen dana ondo kozinatuta, hemen sartu ditugu niokiak, eta bitu batzuk ja zide... Igotzen. Baina, bueno, ondiokan, 30 segundu itxero geratzen jake, eta hemen txeingo gurina urtu, eta gero gurinetan, eingo bolan apotxoa salteatu, niokiak, eta gero saltzia, hortara bertara, bota. Ondo. Bueno, hemen, Boloñesan inguruan, bakarrik Boloñako, bueno, adin badaukagunok, Boloña, nola zan, Boloñako... plana. Hori da, Boloñako plana, Boloñako prozesua ditzen diote oin, plana zan, hori zan, Europar, 1989an, Europar Batasuneko eskuntza ministroak batu ziela, eta adostu zutela... 1989an, eta 2010an, erabakak izan. Hasi, 2010an jarri zuten usteot, martxan, edo 2009an igual, zenik 2008an inauen unibertsitatea, nik lizenziatura bat inauen lehengo, eta gero gradua, bai. Bueno, hor aldatu zituzten, lehen izenak aldatu zizkieten, lizentziadurak eta hori, oin gradua, gradu ondokoa izaten zen, gero bebai urteak, 5 urtetik batzuk 4 urtetara jaitsi zituzten. Zuk ezautu zentu, zuk egin duen horre... Nik inauen lehengo hori lizentziaturia, eta gero inauen gradua, bikarrerak. Orduan, dan aldatzen zan oin lehen, gradua egin bizein unian, Boloniako planakin, hor, esotzuen bihartzen, baina esaten zaben gomendagarri xoa zala, master bat eitxia, eta hori dana zan gero, ez dakizan negozio aldetik edo diru gehiago pateko, baina... Hor, aldekoak eta kontrakoak egon dira beti, eta, estatuak ere, pixkanaka jundira gehitzen, eta hor barruan sartzen. Baina hori bai, Erasmusekin ez daukaz ikusirik, Batzuk genazten dute, eta Erasmus askoz lehenagokoa da. Nik enekina, Julenen ama antzaizan zen, lehenengo promozioa Erasmuseko hortan hasi zala, kanpora juntzana. Ni, ez Erasmus, ez Bologna, ez ezer. Bueno, Frantzian egon zinen baina, lanien, praktiketan. Nitzen nik eskatuta, ni Martin Berazatekin 2 aldiz egon naiz. Bigarrenean jun nintzen, japein egon da, bigarren aldi baten joan nintzen, gero Martinek zeukalako, Michel Gerarrekin harreman handia, eta Martinen bidez Frantziara juteko, baina hori teken duen dana guk mugituta, itzeginda, deituta bateri, besteari, eta musutruk, gainera, hori guk egiten duen... Ikasteko, ez praktiketan eta... Praktikak egiteko, azkenean, beti izan da hori, ez? Ostalaitza gure garaian behintzat, hori gure kontu jute ginen, estaxa egitera, denboraldiak jatetxetan, da izaten zen... Hori jarraitzen da behiten. Hori egiten da, bai. Kastioketa. Baina aldatu da, hor gero, asko ostalaitza eskola batzuek itxartuta daukate, horrelako jatetxe batzuekin, eta... Hori gure garaian joaten ginen, gu deitu mugitu beharra, juteko bukatzeko ez da izia jatetzetan, zu nahi zenura.
Michel Gerrarregana joateko, Martin bidez joan itzen, eta, bueno, eskartu. Ondo ibili zinen. Bai, ikasti nuen pila bat, egia esan, maite mindutan egon ez negar pila bat behin nuen bikotea urrutu zela, loka gauza bat, gaztea ginen. Bueno, hementxe, inoki emondotzagu Boloñesan biko jaraka da, olixuekin, gurinakin, eta hementxe, jateko prest uste dozu? Edo gazta putza ere? Nik horri beste ikutu bat, bi ikutu, gazta eta zerbait jolan, Pikantea? Oso pikante salea direla, oso gure lantaldekoa. Asko ez. Batzuk bai, beste batzuk ez. Bueno, zaniten. Bueno, hori gero nahi dauenak hori da, pizzerixera eta soiezen moruan, ataratzen dutzue, maira, oliba olio pikantea, eta bakoitzak, nahi badau gero, bere razioai, botatzea dauka. Berez, momentuz... Konturatu nizarrezkakin itxoten, nagoela. Ales beurduri daukau, hortxe. Bueno, momentuz, hementxe gure... Estioso pikantea bota behar. Ez desaten da. Broma esan, bale. Hementxe gure kalabaza inokiak, boloñesarakin. Zuportik hartu duzu. Bueno, boloñesa... Inokin bat hartu biko zue bai. Bai. Eta boloñesa aiteko garaian espagetiekin ez, mesedez. Makarroiak, olakoak. Zora garrixa. Ez. Ez. Ez da bai ona, Ke ba, etzazu egin, Ez, taperrien eramango nire zenarratanetatik jaten dagoelako bestela. Eta honen ondoren, bani ere txerri kontuekin jarraituko dut, orain, txerri txuleta batzuk. Gaur bi osagai berri ekarriko izkizuet, eta bat izango da, euskal txerri txuleta ondua, eta bigarrena patata pure beltza. Baina, ez da patata... Inalko genuke, patata beltzarekin, baina ez ingo du tapenade bat, eta hori patata pure bati botako dugu. Baina, eta ez dauko lan... Zuk esan duzuna, beti, zerbait berria sartzen saiatzen gara... Hala, ez da txipiroian saltxakin. Ez. Oliba beltzak emango diote holan, ikutu beltza hori. Baina, kontatuko zu nola ingo duen errezeta. Lehen bizi, olibekin, kaparrekin, antxoekin, baratxuri errearekin, eta olibarekin, tapenade bat ingo du. Patatak birrindu, tapenade honekin, kurinarekin eta esnegainarekin nasi eta purea egin da. Eta ere izango da, plantxa bero-bero jarri, eta hor gure txuleta 3 aldetatik, minutu batez alde bakoitzetik egitea. Eta listo. Titau. Nola da 3 aldeak? Lehenengo koipean emango diogu, minutu bat, eta kanpora. Eta ikusi ze loditasuna daukan, loditasun honekin barrutik, gutxi egin da geratuko da. Oso ondo. Eta txuleta txerriaren hitzeiten nahi gara. Gero jaten be minutu bat. Bai, horren beste? Zeko zuko zerik aurra, la patri. Oso goxue, horren beste. Horren beste denbora. Esan dagoa, tapena tingo du, eta kasu honetan, baratxuri zaporek gutxixe nahi duela, indudana da, labean sartu dut, 50 minutu, segundalaroi garadutara baratxuria, eta hemen di pixkat. Atako izkigolako atal pare bat, eta honekin baratxuri zapore emango dio, baina ez horren beste. Antxoak eta kaparrak, oliba olio txorretat eta birritu. Oso ondo. Eta gaurkoan txerri ondua daukaguna, gaurko txerri txuleta, ekarri gogu lekun berritik, maskaradatik, proiektu oso politxa txorien egon ziren, bikotia, Amaia Txasko eta Jose Ignacio Jauregi, hemen zigorrekin, ez? Bai, asieretan, txorieneko asieretan, zigor gaztea bat, olan, ia... Gaur begaztia zara. Bueno, bai, kutsixo. Bueno, 88an hasi ziren, BM, eta ar batekin, ona txerrixa, isa, desagertzera soien euskal txerrixa, berak eurekin zabina da, berreskuratu, arraza hau, eta 1988an hasi ziren, eta 2008 ja basaukien dendia, jatetxia, eta kristoneko arrakastia, jendiak ezagutzen sotzien, eta gaur egun, hori dazta, hasi behin, bide luzia dauki aurretik, eta ontxe irabazi daue Repsol eguzki bat, 2022an, eta Michelin gidan bebai agertzen die, beraz, sorionak. Beraiei ezagututa, hauek geldi egotekoak ez dira, hemen, zienien, goratzen ez bera, denbora guztia muitzen hemen batera, eta bestera, baina euskera ez daki, orduan bera ezin izan zen agertu, baina bere langile bat etorre zan, oso jatorra, eta urduri zegoen. Berak nahi zuen dena adierazi, baina, zoritxarrez, txorienen berak euskera etzekien da. Eta ezin,
Eta ikusten da, geldi gotekoa ez da, oina hona izenean beraiekin bebai, eman dizkiate berri tripakiak, honenak, eta oso goxuak, eta igual txorienen egingo ditu bebai. Tripakiak, txerriarenak, euskal txerri tripakiak, eta komentatu didan harakin guztiek, denako lan harritu eta geratu dira. Zer? Txerrian tripakiak. Bai, goxoa daude. Eta txorinen ekarriko itxu zuruan? Karriko itxu, venga, karriko itxu eta ingo itxu bizkainar saltzarekin, Nik tradizionalak. Bai, tradizionalak, txorixoarekin, holan, zerbait, garbia, ez egunero jateko, noski. Baina, bueno, eta hemen sistema egiten dutena txuleta ontzeko ez da ondua espezietan da. Guk oin zagardotegitara eta juten zatenean, da hemengo txuleta bakizue izaten dituztela, hor kamaran hainbat denboraz, zaporia hartzen eta sistema berdin hori aplikatu diote beraiek, beraien txerri txuletai. Betxu, probatzeko desietan nauz, ez dut sekula olako gauza berririk probau, eta bebai, maskara da ezagutzeko. Denda oso ondo, Patri, jatetxe eta ero daukate, denda eta dauzkate, beraien txerriekin indako produktu pila, dauzkate, saltxitxoia, txorixuak, hemengo paparra ondua, fin moztuta, hori berosin nuen dorrekin nahi duten zerbait orburuekin. Eta orburuen gainean gero bereiekin zuten hemen zeinzuri batzuekin, da gero ia lehortzekoarekin, horrekin eman gainetik, eta urtu egiten da gaineko. Horren fina eta sopleten batekin, edo? Ez. Ia lehortzerako? Ia lehortzeko. Nik ez dut erabiltzen olakorik. Karri aldo zuzuk ia... Maialenek aguiko da. Maialenena beria da. Bueno, ekarriko hemen txorienen egongo makiajien edo. Eskatuko. Bueno, hemen patata purea egiten, eta pena dea. Egin da daukau, eta esan dakoa, hau patata purea izango da normala, segutako dugu, esne gaina eta gurina, baina gero beltzikutua, eta holako gatzik ez dio botako hemen, ze kontutan izan da hor antxoak eta oliba beltzak eta gondiena horrek beti ematen diote gatz puntua, hori gero bukaeran, behin egin da daukadanean. Oso ondo. Zuk, zigor, ezagutzen dozulan, saioa bukatzeko eta body positive mugimendua eta body neutrality mugimenduak ezagutzen dituzu? Body gorputza da, hortik aurrerakoak, nire inglesa bagizu da, dana. Body positive bada mugimendu bat, nun erakusten dut zuen, zure gorputza maitatzea. Dona dauela, zure gorputza espajatzu gustatzen, zure gorputza maitatzeko, tip desberdinak edo lakuak. Zu zara modukoa zara eta maitatu inberzara. Hori, maitatu inberzara. Baina gero ointxe sortu da beste mugimendu bat, lehenko gunean Joko Ona podcastian joan Mai Etxebarria nutrizionista, eta berak gehixau itxen dauena apostua da body neutralityan gatik. Eta hori zer da? Zer da hori da, neutralitya? ez da zure gorputza maitatu inbidozula, berak aldarrikatzen dau, onartzeakien nahiko ero? Hori da, onartu inbidozula da holan da. Zuk imaginau ez dakit. Nik dauzkat, adiz belaunak olan barrura. Beti den nik gainera txikitatik. Eta ez da nik ikasi biotela hori maitatzen, zenbat maite ditudan nire belaunak olan, ez da? Geixau, onartzera, eta holan die... Pero zela maite nahi zen ni bat 60ekin, ez? Ez, baina hori, Bai. Osa, garrantzitsua da, eskenean, ez? Ez da norbera, maitatzen azpila bat, da? Honatzen az. Azkenean fizikoa ez dala dana, Ze body positive honek itxen dauena da, danok dana ederrak, ez? Danok ez gara ederrak, baina naiz, eta ederra ez izan bizitza politx bat aldozu izen, ez? Danok ez gara izan bier, hemen Miss Universo. Ni Maien podcast hori entzun nuen, eta oso ondo da, berak esaten du, ez? Bera pasatu zituela, bere nutrizioa ikasten 4 urte, eta hor kaloria gora, kaloria bera, eta olako gauzak ikasten, eta faltan bota zuela, ikasi izana, empatia, bezero, bezeroa nola tratatu, eta... Ondo sentiaraztia. Garrantziki hau, eta hori, jentia, zure konsultatik, gustora eta bereiekin denbora pasatzera, ez bakarrik dana da, ez, honen beste jamen honek kaloriak egunean, da pum, ez. Horratzean persona dago, nola tratua nola izan bardan, da hori da. Gaina nutrizionistak, ointxe badaukie gauza hori, ez, esaten dabe, guk gure dugu hau komunikatu, baina geroz eta bezero gehiago datoz, da azkenean daukiena buruan bakarri da argaltzea. Eta dieta bat emot argaltzeko. Azkenean nutrizionista batera alzara joan, 1000 arrazoigatik, ez da argaltziana da bakarrik, horietako bat. Argaltzia, azkenean, esaten da moduan, neko erza da. Nutrizionistak esaten dutena gaur egun ikasi behar dana da, jaten.
Ze argaltzea, argaldu nahi bozu, argaldu alda. Eta gero, azkenengo gauza bai, eta azkenengo gauza bai, aldarrikatzen da bena eurak da, ez esatea inbeste osasuna, baizetek eta ongizatea. Ze ongizateak, bermatzea itxu osasun fisikoa eta mentala be. Ikusi duzu gure patata pure beltza, niko, beltza ez da. Marroiska, grisa, bada, Eta hemen, sartaia, bero dagoenen, koiperik ez du botako. Azkenean zein erabiliko du? Bere gantza. Honek eman dugu boiurra. Boiurra jarritzen zula, bai, ez da? Ez du probatu gatzez da, berze moduz dagoen. Ez dio bota gatzik. Patatak xurgatzen dago, Bai, soso. Hor batek eskua botako itu burura. Orden, pixka gehiago. Pikantia bai, botai oso. Bai, piperretza otai, xente, esan dakoa. Honek ez dauka misterioik. Eta azkenean 3 minutu jungo zaizkiu eta 3 minutu ez ditu behar. Minutu bat hemendik. Etzan ingo dut. Minutu bat alde ondatik. Etzan beste aldera. Beste minutu bat hemendik. Eta gero, gatza eta kanpora gure patata pure beltzarekin. Orduan esan dakoa, 2 minutu terdi txaben mesedez. Kanpora, eta esan dakoa utzi du, minutu bat baino nik uste pixka gehiago utzi digula, Eta bain ingo du, gure zagardoteetan deiten diguten moduan. Horan xerratan da zerbitzatu. Xerratan moztu. Ezurra hemen, ikusten da gutxi inda doela. Zua itzaltzen baina zu, Patri? Eski. Eta pure pixkatekin. Gauza hona, jana bolan agua dauka. Hemen. Badaukagu, harakin familiko bat hemen, eta esate lehen beti trikinosiaren kontu, eta esate zan, txuleta ondo inda jan berzala, txerria orokorria. Eta gaur egun, jenteak ez dauko ituraik, baina zaigula ezer pasako, jaten badugu olako txerri txuleta, zerbait, txerria orokorrian gutxina. Hemen daukazu, gure euskal txerri txuleta ondua, patata pure beltzarekin. Nik lehenko nahi do probau? Bakarrik. Bakarrik. Hori da. Zer gabe. Ja. Hatu gozatitxo hau. Nik ere horri mango diot. Samurra? Oso. Oso goxua. Ona, baiet. Hau txuleta goxua, Beti, pillano ona dau. Baina hau beste produktu bat, eta... Ez da alduko honeindako, Taldeki diendako, ze hau dara guretako. Hori da. Eta bihar, alfajoreak inbarritu Argentinako postre zoragarri hori. Hori bihar izango da, beraz? Hori da. Arratzaldeko pasata. Bihar arte. Agur.